Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaurkoan, aktorea den Inigo etorriko da fadoak entzuten zituen gizona antzezlanari buruz hitz egitera. Eta ondoren, Arantza Ibarra zinema kolaboratzailea. Orain, has gaitezen. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroak 307 COVID agerraldi aktibo dituela da, eta kutsadurek 500 kopurua gainditu dutela. Argazkian, udazkeneko zubia Iratiko oihanean pasa dutenen aukera nabarmentzen du. Horretaz gain, Iruñeko erregeen kabalgata suspenditu dela azpimarratzen du, baita kultura gelditu ez dadin berriz ere egokitu egin dela. Bestalde, Tomas Caballero, terrorismoaren biktimen fundazioko lehendakariari tarte bat eskaintzen dio Notiziasek gaurko azalean, eta eskuinak urriaren 12ko ekintzak krispazioa areagotzeko erabili dituela aipatzen du. Azkenik, kiroletan 2 positibok Osasuna Promesaren liga hasiera arriskuan jarri duela jakinarazten du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Nafarroa pandemiaren daturik okerrenera iritsi dela da. Azken egunean 556 kutsadura erregistratuta. Gainera, honekin lotuta, Espainiako populazioaren laurdenak dagoeneko murrizketak dituela azpimarratzen du. Argazkiaren bidez, janaria etxera eramateko eskariak handitu direla nabarmentzen du. Gai aldatuz, Txibitek bildurekin hitzartzen ez badu, Navarra sumak aurrekontua ahalbidetuko duela aipatzen du azal honek. Horretaz gain, Nafarroako batez besteko errenta handiena izak duela jakinarazten du. Gainera, festa nazionalean, Sánchezek erregearekin bat egin duela ere azpimarratzen du. Bestalde, Nafarroak bere horizonte digitalari nola begiratzen dion aztertzen du gaurko egunkari honek. Kiroletan, Baikoko pilotarien greba judizializatu egin dela jakinarazten du. Nafarroako kirola jenderik gabe izanen dela nabarmentzen du eta apiriletik Osasunari 57 test egin zaizkiola ere jasotzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, osasun krisia estadio berri batera igaro da Nafarroan. Argazkian, urriaren 12an Euskal Herrian ez dagoela ezer ospatzekorik nabarmentzen du. Horretaz gain, Jesus Castilla epidemiologoari tarte bat eskaintzen dio Garak gaurko azalean. Bestalde, Valentziagaren jaiotze urteurrena dela eta honen inguruko erreportaia iragartzen du portadan. Eta bukatzeko, Ipar Kaukasoan Errusiak duen papera aztertzen duen analisi bat ere jasotzen du. Berria ikus dezagun. Argazkiak Karabak garaiko egoera erakusten du eta gerra bukatzeko aldarria nabarmentzen du. Titularrak Nafarroan 2. olatuko kutsatu kopururik handiena atzeman dutela nabarmentzen du. Horretaz gain, ELAK Europako dirulaguntzak betikoei mesede egiteko direla salatu duela aipatzen du komunikabide honek. Kulturarloan, gorputza ardatz 20 artistaren lanak Berreginen museoan jarri dituztela aipatzen du eta Xabier Letez ere aritzen da berria. Gai aldatuz, EAJak berriro ere zuzendaritza berritzeko prozesua abiatu duela nabarmentzen du. Eta amaitzeko, Xabier Zalduari eskaintzen dio protagonismoa kiroletan. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia Nafarroan neurri murriztaileak indarrean sartu direla da. Gainera, honekin lotuta, jolas parkeak berriz ere itxita daudela jakinarazten du. Eta azkenik, udaltzaingoak Arrosadian eta Sanduzelain kontrolak areagotuko dituela aipatzen du komunikabide honek. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Barainainen udalak 80.000 euro bideratuko ditu merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu sektoretan aritzen diren pertsonei laguntzeko. COVID-19ak eragindako pandemiaren ondorioek kaltetuta baitaude. Deialdiaren datu eta informazio guztiak udalaren webgunean kontsulta daitezke. Horretaz gain, bihar bideo mappingaren inguruko doako ikastaroa egonen da 5:30 liburutegian. Martine Txauri, arte garaikide teknologiko eta performatiboetan aditua eta Elur Malutaren sortzailea izango da 2 ordu iraungo duen ikastoroko zuzendaria. Euskara Bideak eta Nafarroako gobernuak antolatua da.
Barañaingo udaletxearen laguntzarekin. Mapina, irudien edo animazioen proiekzioa da. Sarri monumentuetan edo eraikin ospetsuetan ikusi izan duguna, musikaz lagundurik ikuskizun itzela sortuz. Irudiak eta haren mugimenduak azalera desberdinetan sortzen dituen efektuek modu artistiko batean istorio bat konta dezakete. Ikastaroan parte hartzeko ez da aurreko ezagupenik izan beharko, oinarrizko mailako hurbilketa izango baita. Objektu edota gainazalak mapeatzeko modu ezberdinak, proiekzioari edukia emateko ahalmena eta oinarrizko kontzeptuak praktikaren bidez ezagutzera eramango ditu. Beraz, interesatu orok izena eman beharko du sarean euskaraz.eus helbidean. Horretaz gain, asteburu honetan, Barañaingo kolektiboek emankizun desberdinak eskainiko dituzte musika eskolako patioan, kulturgune delakoan. Pandemia garaiak jarritako oztopoen gainetik, bertako kultura gurea dela eta bizirik dagoela erakustea xede nagusi duen jaialdi bat izanen da, eta hargatik herritarrak jaialdira gerturatu eta gozatzera gonbidatzen dituzte. Hitzaldi, lehiaketa eta ikuskizunek osatuta, euskal kulturari eskainitako hilabete oso baten itxiera jaia izango baita. Ostiralean, urriaren 16ean, ibilbedi pop rock talde nafarrak kontzertua eskainiko du 7etan kulturgunean. Ondoren, larunbatean, urriaren 17ean, kulturgunean baita ere, ekitaldi nagusia izango da, kolektiboen dantza, honako ordutegiekin. 11etan, ezpelurreko erraldoiak eta dultzaineroak. 11:30, Barañaingo txistulariak eta arizti. 12etan, abesbatza eta kantuz. 12:30, trikitilariak. 1:30, bertsolariak eta 1:30, gaiteroak. Eta larunbat arratsaldean, 5:30, kulturgunean bertan, eszenatokia Norazoaz Kalamiti antzezlanak hartuko du. Ekialde hurbilean oinarrituz gure eguneroko gaiak landu eta modu zuzen eta berri batean gure buruez barre egin eta publikoarekin konektatuko dute. Eguraldi txarra egiten badu, udaletxeko erabilera anitzeko aretoan egingo dira ikuskizun guztiak. Eta gai aldatuz, euskarazko edo euskaratutako nobelak irakurtzeko kluba sortu dute helduentzat. Saioak hilean behin izango dira gehienez, 80 minutukoak. Doako jarduera da eta izen emateen urrenkera errespetatuko da. Izen emateak zabalik dira ostiral honetara arte, euskara zerbitzuaren bidez edo liburutegian bertan, baita telefono edo email bidez ere. Antxoainera pasako gara. Ostiralean, Perdiendo el Juicio antzerki musikala izanen da gaueko 9:00 eta 7 euroko sarrerarekin gazte eta helduentzat. Perdiendo el Juicio, sorkuntza originala eta tragikomedia musikal garaikidea da. Sexu abusuen eta bortxaketen epaiketen eta kondenen inguruan hausnartzen da. Umorea, musika, amodioa, kabareta eta publikoarekin topaketa tresna gisa erabiliz. Eta bukatzeko, igandean Zurginaren ipuina antzerkia egongo da euskaraz arratsaldeko 6etan 3 urtetik gorako haurrentzat, eta sarrerek 4 euroko prezioa dute. Arangurenekin jarraituko dugu. Aranguren Ibarreko berdintasunerako zinegotzigoak azaroaren 25 emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko egunaren karira eta jendartea emakumeen aurkako indarkeriaren eta horren jatorri, ondorio eta konponbideen inguruan sentikortzeko azaroaren 25 emakumeenganako indarkeriaren aurkako 4. kontakizun laburren lehiaketa abiatu du. Gainera, Aranguren Ibarreko 2020ko ingurumen argazkigintza lehiaketak ere abian dira, helduen zein haur eta gazteen modalitateetan. Aurten, 2 lehiaketek elementu naturalen bat duten Aranguren Ibarreko toki gogokoenak hobekien erakusten dituzten irudiak sarituko dituzte. Argazkiak aurkezteko epea urriaren 23 arte luzatzen da, eta oinarriak udaletxean edo online aurki daitezke. Horretaz gain, nahi ez diren sabelaldien kopurua gutxitzeko eta hartara etorkizunean animaliak abandonatzea eta gaizki tratatzea saihesteko helburuarekin, Aranguren Ibarreko udalak diru laguntzen deialdia abiaraziko du txakur eta katuarrak eta emeak antzutzeko. Agendara pasako gara orain. Bihar, Numenak emanaldia egongo da Kulturetxeko auditorioan 3 urtetik gorako haurrentzat arratsaldeko 6etan euskaraz eta 3 euroko sarreraren truke. Ostiralean bestalde, zaldi urdin antzerkia egonen da ikusgai arratsaldeko 8etan 6 euroko sarrerarekin.
Igandean, Losers antzerkiaren txanda izango da arratsaldeko 7etan 6 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, hurrengo asteazkenean, urriaren 21ean, zure energia elektriko berriztagarria kontsumitzea posible da, autokontsumo fotovoltaikoaren inguruko hitzaldia egingo da Mutilloako udaletxeko erabilera anitzeko aretoan arratsaldeko 7etan. Eta lehenagotik izena eman beharko da telefono bidez. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laizte izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusten. Gaur giro hezea eta iluna izango dugu. Goizak aurrera egin ahala, frontea aldentzearekin kantauri isurialdean euria tartekatuago egingo du, eta arratsaldean aterruneak ugaritu egingo dira. Alabaina, egunaren amaieran, fronte berri bat gerturatuz joango da, eta zaparradak ugarituz eta zabalduz joango dira. Hegoaldean berriz, goizean goiz, frontearekin giro guztia gailenduko bada ere, gerora apenas egingo du. Temperaturan ez da gora behera handirik espero, eta maksimoak 15 gradu ingurukoak izango dira. Ipar mendebaldeko haizea bizi ibiliko da, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Bihar, asteazkenean, euria barra ipar partean egingo du, eta haizea ere bizi ibiliko da. Zaparrada giroa nagusituko da, eta ipar partean sarri botako ditu. Eta baliteke zenbait lekutan ekaitzak jotzea eta tarteka mardul botako du. Pilatutako litro kopurua esanguratsua izango da. Prezipitazioa hegoaldera iritsiko bada ere, ahulago eta tartekatuago egingo du. Ipar mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da eta tarteka indartsu joko du kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperaturak koska bat behera egingo du eta baliteke elurraren maila 1400 metro inguruan kokatzea eta Pirinioetan ere beherago zurituko du.
Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen gaurko efemeridekin. 1925ko urriaren 13an Margaret Thatcher politikari britainiarra jaio zen. Gainera, 1934an urriaren 13an ere Nana Mouskouri Greziako abeslaria jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez, baina 1971an Luis Tosar aktore espainiarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez 1985an Francesca Bertini italiar aktorea hil zen. Orain, Inigo dugumen gurekin platoan, bera aktorea da. Kaixo, Inigo? Kaixo, eguardian. Zer moduz? Ondo. Zer moduz zabiltza aktore lanetan bizi dugun egoera berezi honetan? Bueno, hortxe ez dakit danetik dago. Madrileko lagunei entzuten diezu ezinan dabiltzala, garoan daukaten egoerari behiratuta normala. Eta ari dela erortzen nahiko lan eta proiektu. Eta hemen, gauza batzuk egiten nahi die, azkenean gu antzerkiakin adibidez, superbibentzio horri heltzen, ez dakit nola joango den hemendik aurrera, baina momentuz behintzat genitun emanaldiak, badiela 20 zenbait, mantentzen dira. Eta horrek jaten emango dugu behintzat. Espero duzue bertan berez gelitza ez, mantentzen? Hori da, momentuz behintzat ez dier hori. Eta ari geha besten batzuk lotzen, orduan. Etorkizunerako gehiago. Nahiko ongi. Bai, hori da, kezka da betikoa ez, azkenean ez ote dan beste arau gogorren bat jarriko, antzokietan elkarren ondoan egoteko zailtasuna jarri ditzakena. Momentuz ez du ematen nola izango nik, beraz, baikor geha. Eta justu, antzeslan hau ez, Xake produkzioak ekin, eta Iruñan egongo zarete aste honetan. Bai. Aste azkenean,
Fadoak entzuten, nola da? Fadoak entzuten dituen gizona? Hori da, fadoak entzuten zituen gizona. Zituen, iraganean. Bai. Eta zer aldi guzu kontatu lan honi buruz? Lan honi buruz, Antzeslan da, honi buruz. bai, ez dakit oso jolastia egite zaian lan bada, aktore bezala, bai, asko gozatzen dugu eszenatoki gainean daukalako denetik, pixkat. Eta, hori, emozioak pizten ditu, betikoa, beti izaten da, ez? Ba, umore ikutua du, baina bai, kasu honetan, momentu batzutan, egia da, hiru aktore gea eszenatoki gainean, eta baten komentarioekin, nahiz eta genekin zer esaten zuen, eta gidoian zegoen hori guztia, esaten zuen moduagatik, parreari heldu ezin da ilegala desentetan, ensaioetan. Bai, eta orduan, bueno, ederrazan era hortara, hau aguantatzea eukiko dugu, neko ikutu absurdoa dulako emanaldiak. Eta, bueno, Getari Etxegarai zuzendariak nik uste pixkat hortik enfokatzen dula, neko ganberra da bera zuzentzeko moduan, eta horrek ematen dio freskura bat, askotan igual ikuslea ohituta ez dagona eta asko eskertzen duna baita, ez da freskura bat, eta, bueno, egingo dugu txoroarena, egin dezakegu eta egin dezaguna tope, eta orduan, hortaz, lizentzia hori hartu eta hortaz gozatzea hori da asko egiten dana emanaldi honetan. Orduan berez, komedia bat da? Komedia bezala sailkatu dezakegu? Ez dakit, egia etiketak eta hola jartzea ez dela erresa, hori gero beste batek esango izu eske emozionatu inau. Ikusle batzuk esate ziduten, parre egin dut, baina gero, bukaeran, eta ikutu nahi, eta hola, eta orduan, karo, ez dakit, etiketak nik uste azkenean mugatu besteik ez dutela egiten da, nahiko ikusita emanaldia da oso emanaldi hori askea, librea, orduan nik geniok etiketai jarriko. Akotazioi gabe da antzerki obra bat ikustea merezi duna, nik uste neu ere ikusle bezala gustora joango nintzateken obra hauetako bat. Eta ikusle bakoitzari zerbait desberdina eragingo dio? Bai, izan daiteke, ez dakit, hala espero bakoitzak igual bere bizipenetatik gertugo dagoen hori jasoko du edo horrek egingo dio pixkat ispilu lana, ez nik uste betikoa da. Orduan hori zu bizitzan zen puntutan zauden, igual honek ikutuko dizu gehiago edo horrek edo ez dakit drama personal bat bizitzen ebazea, igual helduko diozu sumorearen freskotasun horri, igual hori dalako berdezuna, ez konpentsatzeko zeure bizipenak. Eta berez, nolabait maskulinitatearen gaia lantzen duela esan dezakegu? Hori irakurri dut behintzat. Bai, izan lehike, desente komentatzen dute hori. Azkenean, maskulinitatean gaia da, 80 antzerki obratarako emango lukeen gai bat nik uste. Eta karo hemen printza batzuk ageri die eta hitz egiten da gai horri buruz ere. Egia da, esan dakoa, azkenean hain da gai komplejua, eta maskulinidade berriak, gai horri buruz hitz egiten da, azkenean protagonista bi gizonezko dira. Eta gero ente bat, hor da biena, masku izenekoa. Eta berak pixkat gidatzen du antzerki obra, bi pertsonaia hauei provokazioak eskainiz. Beraiek konturatu ezarren, beraiek beraien road trip bat dela esango genuke, azkenean bidaia bat, eta bidaia hortan behin eta berriz topo egiten dute egoera desberdinekin. Eta hirugarren ente hau, masku izena duen honek egiten duna da provokazioz eta personaiaz bete beraien bidaia hori. Zein izango litzateke obra honen helburua, badago helburu konkreturen bat? Antzerkian ikusten dela eta hori Charlie Andrade justu dela idazlea obrarena, dramaturgoa, gero elkarlanean ibiliak Kepa Errasti ere berei gidoiarekin pixkat laguntzen, baina gidoigilea dela Charlie Andradek, nik uste helburu bezala dula eta Xake Produkzioak konpaini bezala beti izan duna historia kontatzea. Orduan, ez dauka helburu zehatz bat edo ez dauka moralina bat edo ez dugu helbururik jendea gelditu adin ideia batekin edo bestearekin edo ez, historia bat kontatu, gero historia horrek, kontatzen den horrek zerbait piztu badezake edo aziren bat jarri norbaiten barruan esan ez hau hola ikusiet eta hau hala ulertuet eta pare bat buelta emateko eta elkarrizketa pizteko balio badu gai baten edo bestearen inguruan, genero ikuspegi horri
buruz edo dena den, ongi etorria. Baina printzipioz, nik uste helburua dela historia bat kontatu, eta alba da jendea gozaraziz. Eta nori dago zuzendua, esan nahi dute, gaztei, helduei, badago horrela publiko konkreturen bat, gehiago ulertu gala gozatuko duena? Ez dut uste. Mundu guztiaren zara? Bai, publiko orokorrari. Egia da, orain arte eduki egun publiko bereziena izan dela, bi emanaldi besterik ez ditugu egin, baina azkena zarautzen egin genuna, nire hilo bat etorretzen 5 urte ditu, eta etorretzen pixkat, hori nian nintzelako, eta osa ikusiko dugu, eta hola, bera espertu zen pixkat, ez dut ustein txikientzat izango litzatekenik, baina 10 urtetik aurrera nik gonbidatuko nuke jendea etortzera benetan, eta beti esaten da, antzerkian, azten bagera adin franjak botatzen, nerabeen franja hori oso galduta gelditzen da. Aurra antzerkia badago, nire hiloa goza dezakena 5 urtekin, pilo bat eskaintza dago, 10-12 urteko jende hori dabil galduta, eta gero berriz ere, 16-18 urte hortatik aurrera sartzen da publiko orokorra edo, ez? Orduan esaten da, 16 urtetik aurrerako jendeari zuzendua. Kasu honetan, nik benetan esango nuke orain galdetzen didazula pentsatuz, 12 urterekin benetan gozatzeko moduko antzerkia dizain daitekela. Gero esate dizut, hau guztia kontrastatu egin behar da. Emanaldi bat prestatzen dezunean ere, publikoaren aurrean jartzen dezun arte, ez dakizu benetan funtzionatuko duen edo ez. Euki ezakezu intuizio bat edo esan, nik uste baiet funtsiona dezakela. Baina beti gelditzen da hori inkognita hori. Orduan kasu honetan ere, 12 urte inguruko jendearentzat eskolarren bat daukagu lotuta, eta ez dakit justu ze adintarteko jendea etorriko da, baina bai, esperantza badegu jende horri ere zerbait esatea, zuk esaten dezuna. Ikusle bakoitzari igual zerbait ezberdin esango dio, baina zerbait, bada zerbait. Eta esan duzunez, utxune hori ere betetzea adintarte horretan? Bai, dudari gabe. Azkenean, bai, bizkata ahaztuta degula jende hori, pentsatzen dugu, kadin hortan, desinteresa daukate, dena egin ustea nahi dute, ez dute nahi ezer, ez daukate interesi kulturarekiko, ez daukate, eskaintzari badago, orduan nola esan dezakegu ez daukatela interesik, beraientzat ez badago eskaintzarik. Orduan, goazen, beraiei ere eskainitako antzerki mota bat ere eskaintzera, nik uste hori beharrezkoa dela. Bestela, karo, umetan interesa baukate eta antzerkiren gantzatzen badia, gero galtzen badute, eten hori berriz ere jostea ez da bat ere erresa, orduan, ez dezagun jendea galdu, ez? Eta, esan duzu ez, orain arte 2 emanaldi egin dituzuela, zer esan du jendeak ikusita gero? Jendea gustora atera da, esan. Bai, hori... Kritika positiboak jaso dituzuela? Bai, eta hori, ispilu lan hori oso positiboa izan da, jendeak esaten zizu, batzuek esaten zuten hori, ondorengo afarian berriketan aritu zila, horrek sortutako eztabaiden inguruan, eta hola. Beste batzuk, emozionatu diela, beste batzuk oso ondo pasautela, ikarazko algara bat dituztela, denetik entzuten dezu. Baina, pixkanaka, baina hasi berriak eta ja esan ilusio daukagu, bintzatu gehi bat emanaldi baitugulako lotuta, eta horretantzean, espero igual zenbait gehiago lotzea, eta bai. Eta zuentzat ere, arraroa izango da, ez? Ikustea ikusleak maskariarekin eta bananduta. Bai, dudari gabe. Dudari gabe, azkenean, ikusten duzu egoera ez dela arrunta. Gero egia da, neu ere ikusle bezala, joan izan naizenean orain, egoera berri honekin, tola maskariarekin, historia murgiltzen naizela eta ahaztu egiten naizela. Orduan, prisma hortatik behiratuta, lasaitzen hau, hori da, nik ikusten dut, barruan nagonean, ikusle bezala, maskaria eukiarren sartzen naizela erabat, eta noski, guk estenatoki gainean ez daramagunez, despistature egin eitekela momentu baten. Eta orduan, nahiztazuk taula gainetik ikusten duzu maskariun jendea desent eta hortara hoitzak kosta egiten da, hortan, korra naiz bintzat esan edo, jendea sartzen bada, ahaztuko da egoera celebre honekin, eta gozatuko du berdin. Baina ez dituzu ikusiko haien erreakzioak? Hori egia da. Kasu hontan, erreakzioak lehen sutilak ere nabaritzen bazen itun, edo irrifar txiki bat, asperen txiki bat, edo zerbait, orain algarak dira. Nik uste termometroa limita gora jarri dula, orduan, karo, puntu batetik gorako reakzioak dira iriste zaizkizunak. Obra honeko eskertua da, eta kasu hortan, batzutan algarak entzute dituzu,
eta behintzat bakizu jendea hor dagoela. Hori da. Eta fadoak entzuten zituen gizona, zer dela eta izenburu hau zen? Nik aitortu behar dizut ez nekiela zer zirela fadoak bilatu behar izan dut. Hau da, Charlie Andrade hau, bera Oporton jaioa da, baina gure Pasaira joan zen bizitzera, eta tipo honek bazun fadoei buruzko historia, bere esperientziatik zekarrena, eta Kepa Errasti, dela normalean Shakeren gidoiak idazten dituna, eta baita aktore bezala agona, Ane Gabarain, Kepa Errasti eta 3 gaude, taula gainean, eta gero David dago tekniko bezala, eta Getari Etxegarai eta Xabi Ormazabal izan die zuzendari eta zuzendari laguntzaile. Eta, kasu honetan, berak imaginario horrekin Kepak bazun interes bat, eta justu entzuntzun, azkenean albiste batetik etorritzaion nola sorkuntzontarako printza, esan ez, emakumei lotutako sentimentua kontatzeko abesti molde bezala entzuntzun, ez? Fadoei buruz, eta bera fadoak eta gustoko zituen entzutez taola, eta orduan Charlie Andrade honekin kontaktatu zuen, eta hortik hasi izan dena sortzen. Zergatik ez dakit, nik uste dela interes bat, ni neu ere asko apasionatzen hau gai honek, fadoen kontuak, ez dakit, neu ere Brasilen izan naiz, portugesa ikaseteko aukera izan nun, eta gero Portugalea desentetan egin dut bisita, eta bisita horietan, ez dakit, hizkuntza hori, beraien betiko saudade, nostalgiko hori, ez dakit, da holako dekadentziaren xarma melankoliko bat, edo hori Lisbora juten den edo nork sentitu ezakena, ez? Eta nik uste hori mundu bat badela hor, imaginario bat badela horren inguruan, eta nik uste horrek erakarrita hasi zala historia hau. Gero ni gerora sartu nintzen, historian, baina, sortez ni ere disfrutatzen, lehen ere disfrutatzen nuen gai honen, eta atmosfera horren bueltan, eta orain ere aukera daukat bintzat barrutik kontatzeko. Eta badu nola baiteko lotura musikarekin, antzezlan honek? Bai, bada, personaietako bat izan ere, fado lehiaketa batera da. Eta orduan, kasu hortan abestiren bat edo beste ere bada, musika presente dago, aparte gero Pascal Gainek egin dula obraren musika ere, fletatik disparatzen dena, gero antzerkiaren barruan ere, taulan bertan ere bada musikarik, eta nik uste dira horta ere gozagarri dela. Beti da ekstra bat bezala. Ekstra bat, niri iruditzen zait polita dela, beti ere abesteko aukera hori izatea antzerkian, eta kasu honetan gozagarri da. Esan dugun bezala, asteazkenean, antzerki eskolan, zer dutan? 8 dela esango nuke, begiratu inbarko nuke, baina 8. Denaen interneten begiratu daiteke, eta suposatzen dut beti bezala ez, aforoa mugatua, eta... Eta ni saiatu naiz hemen propaganda egiten, inguruan behintzat, sarrera gerosi bada espada, ea ez den betetzen, baina guretzat interesgarria izango zen, egia da gozagarria dela etxean lan egitea. Gipuzkoarra izanagatik hemen bizi naiz, orduan etxean egitea, hartu bizikleta eta antzerkia egitera jutea normalean hartzen duten bezala kotxe hartu beharrean, gozagarria, eta egia esan Iruñako egoera pixkat ezagututa, euskararen inguruan taola, euskarako antzerki aro hau egiten duten, antzerki eskolatik egiten duten esfortzu hau antzerkia eskaintzeko euskeraz, da benetan eskertzekoa, eta ikusle bezala ere beti horri izaten ez, edera. Eta badago kalitatezko antzerkia euskaraz, ez? Dudari gabe, beste dozein hizkuntzatan bezala. Eta orain, beldur zarete agian egoera dela eta ezakit, geroz eta antzerki gutxiago egingo direla, eta esan duzun bezala ez, lagunak edo, ezagunak Madrilen ja sufritzen ari dira, nola ikusten duzu etorkizuna? Baikor naiz, egia esan, esate dizut Madrilen egoera berezia da, gero han ikusentzunezko proiektuak ere erortzen ari han dena ari da nik uste nahiko gelditzen, eta etorkizun baten ikuste egoera honi buelta emango diogula, ez dakit zenbat denbora beharko den.
momentuz behintzat esate dute, urte eta erdi, 2 urte eta olakoa, 2021, 2022, esate dute, bai, asko da, egia da, guk bitartean behintzat antzerkitik bizitzeko aukera baldin badaukago emanaldi batzuk eginez eta antzerki berriak sortuz inguru hontan, nik uste mantenduko dela historia, egia da, esaten dezuna, beste gora bada, Madrileko adibidez, eta han gelditzen bada asuntoa, jendeak ogia beharko du, eta ogia bilatzeko beste lanen baten jarri beharko du. Ez otean kulturarentzat ikaragarrizko arrakala izango, gero igual josi ezin daitekena, espero dut ezetz. Baina hemen daukagun egoera ikusita, ni baikor naiz, eta pentsatzen desegiko egula kulturari ematen, eta noski, guretzat ezinbestekoa dan bestalde hori, ikusleen alde hori, ze antzerki gosekin etorri den ikustea izan da oso ederra. Kezka hori genuen. Lehenengo emanaldia, hori da, Tolosan lehenengo emanaldia, Zarautzen bigarrena, etorriko da jenderik, nola etorriko da? Tolosan ia bete egin zen, 200 pertsona inguru izan ziren. Ez dakit berez 800 edo dira, baina hori COVID-an neurriekin afora bete zen. Zarautzen ere, sarrera guztiak saldu ziren. Horrek erakusten du, jendeak beldurraren gainetik kultura jarri dula, eta beraiek daukaten kultura goxe hori. Nik ere konpartitzen dutena, berdin ikusle bezala. Noski, orduan poza ematen du horrek. Nire ogibidea izateaz aparte, ikustea gustatzen zait. Jendeak beste ogibidea izanagatik disfrutatzen du eta behar du kultura ere, ez? Ez da ogia edo ura bezain beharrezko izango bizitzeko, baina beharrezkoa da. Gure imaginarioa lantzeko eta gure, herri bezala geu ere bizirik sentitzeko eta plazer horiek ez ditzatela kendu. Orduan garrantzitsua da, ez? Beldurrik gabe, ausartzera joaten emanaldi hauetara. Dudari gabe. Esaten dana, bada lema bat hor esaten dana, kultura segurua da. Eta neurri guztiak hartzen die beste edozein lekutan bezala. Beraz, jendea etorri da hila, inongo kezkari gabe, bermatuta daude eta segurtasun baldintza guztiak eta kultura segurua dela. Joan beharko gara, orduan guztiok. Animatu, dudari gabe. Ez dakit bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun ez duguna esan, eta aipatzea gustatuko litzaizuken, ala mezuren batekin horrela bukatu nahiko zenuken? Ez, esan dako honekin ikustet, bai. Segurua dela, ez da? Bai, etortzeko jendea gertura hila, antzerkira, antzerki eskola gaina dukan areto eder hortan, gustatuko dugu elkarrekin, alba da bintzat, eta... Barre egingo dugu, kituko gara, eta... Nik uste ez dakik gauza gehiago, baina... Hori da, emozio pila, seguro. Hori da, airean gelditzen da. Mila esker, Zeuri, etortzeagatik. maite, bai. Eta hurrengo arte. Gero arte. Quer seja desta ou daquela, pois sinto só pena. Sarres? Pena vela atrado na verdade. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra.
Nafarroako Gobernua. Xaloako kolaboratzaile den Arantza Ibarra dugu orain, gurekin, kaixo Arantza? Aspaldiko. Aspaldiko, bai. Zer moduz? Jo, zenba denpora pasatu da, konfinamendua, eta ez? Hain gauza asko pasatu diren, ez da? Zein pentsako luke, azkenengo COVID-ar egon ginenean, esaten zinegoaken, estreinatzen nuela nire korto dokumentala, Mi Pequeño Gran Samurai, eta justo hor izan zen estreinatu zinegoaken Bilbon, eta konfinatzea izan zen. Saria hartu genuen publikoaren saria, eta justo izan zen, urrengoko astebukaran ja konfinamendua. Orduan, ospakizuna pixka... Ospakizuna gelditu zen, pixka bat horrela. Hombre, gero, egon zen geldik denpora asko, jaialdiak eta hasi ziren jausten, eta orain berriro ja jaialdietan eta hartzen hasi dira, eta, bueno, mundu guztia dabil rekorritzen, leku askotan dabil. Bai, azkenengoa da Malagan, Mujeres en Escena, hor egongo da, laster. Gero bai, bueno, pila bat leku daude, ez naizena gogoratuko, baina adibidez, jendea jakiteko, eukiko du Iruñan aukera, lo que pasa que aforoa izango da oso mugatua, bai, oso txikia, hotel Maizonaben, urriak 16, arratsaldeko 6:30 jendeak nahi badu ikusi, Mi Pequeño Gran Samurai, komentatu nuen bezala, Ekai, bere burua bertan bera, hil zuenean eta transexualitateari buruz, bere gurasoak ze borroka egin zuten batez ere, ez? Eta berari pixka bat omenaldi bat, ez? Eta naizenekoak eta bebai egongo dira bertan, naizeneko familia batzuk hitz egiten bebai beraien kasuei buruz, ez? Orduan, norbait interesatzen bat zaio, apuntatu egin beharko da, arrotu LGTBI dago antolatzen, udaletxarekin, eta orduan, egin behar da deitu, eta, bai, zebezelan, klaro, badakizun rastreatzaileak, eta, gauza asko ez kontutan eduki behar dela, eta esan dirate oso pertsona gutxi sartzen dira la pena, baina, jaialdietan dago, eta bentsat jendeak aukera ukiko du nahi badute ikusi. Nahi dutenak, hor daukate arrotu hori deitu, informatzea, urriak 16. Eta, orain dela gutxi zinemaldia egon zen, Donosti, da dana ondo joan zen, kulturan ez dago arriskurik, jendeak esaten du, zineak eta antzerkiak eta ez, hor daude gauzak beste lekuetan baino beto. Askotan joaten dira taberna batera, jatetxe batera, eta daudean lasai-lasai, eta gero ez dira joaten antzerki bat ikustera, eta zine bat ikustera eta horre gauzak ikustera, hor ez daka zentzurik, eta ematen du gainera kulturari pixka bat aprobetxatzen ari direla, venga, oazen hemen kentzera eta beste gauza batzuri ematera, ez? Pena bada. Guk ez badugu borrokatzen, baina zinemaldia oso ondo joan zen, eta orain dator Sitges, jasi da, 8an urriak 8, eta 18 arte dago. Sitges, eta daude dana bebai prestatzen ondo, jendea ziur egoteko, ganoraz egiteko, eta ogorezko sari handia emango diote David Lyncheri. Niri David Lynch pila bat gustatzen zait, ez? Hain dauka film zoragarriak eta telesaila Twin Peaks jende guztiak ezagutzen du, ez? Baina Mulholland Drive adibidez ikaragarri gustatu zaidan niri. Orduan, David Lyncheri emango diote ogorezko sari handia, eta gero ogorezko saria Nahian Irriri emango diote. Baina gero beste sari batzuk egongo dira, Nosferatu saria adibidez Manuel de Blas aktoreari, Melies Paco Plaza zuzendariari, eta Maria Orezkoa Oriol Tarrago soinu diseinatzaileari. Orduan, bertan ikusiko dira Les de la Iglesia, joango dela bere telesaila erakustera 30 monedas, Juanma Bajoioa egongo da Baby pelikula estreinatzen, Mario Casas ikusiko da hortzear, egongo da pixka bat mugimendua, ez? Naiz eta oso zaila izan, ez? Jendea, zinemaldian Johnny Depp bai egon zen, Alfombra gorririk ez? Alfombra gorririk ez, baina, Johnny Depp jendea asko, ez? Nahi du ikusi, orduan, entzator egon zen. Eta nik nahi dudana komentau, niri, beti gustatu izan zait, fantastikoan iritzat oso polita da, ez? Eta orduan, 40. urte hurrena klasikoena, Flash Gordon eta Imperio Kontrataka egongo dira aukera ikusteko. 40. urte hurrena orduan, nahi baduzu eguazen ikustera zati batzuk Flash Gordon eta Imperio Kontratakana. What plaything can you offer me today? The planet Earth. What's happening? It's an attack!
Pathetic earthlings! Who can save you now? Flash! They'll kill you! Let's all team up and fight him. Prepare for torture! I want him. Stop at nothing. Flash, I love you! But we only have 14 hours to save the Earth! Flash Gordon is still alive. Gordon's alive? Yes! Must be my lucky day. Ba, bueno, eske oroimen politak ekartzen dizu, ez? Batez be, La Guerra de las Galaxian jende guztiak ezagutzen du, ez? Osea, que orain daude episodio 1, episodio 2, osea, kreston nazte borrastea, ez? Baina Imperio Kontrataka hau bigarrena izan zela, ez? Han Solo eta Luke Skywalker eta hasierakoak, ez? Harrison Ford gazte, ez? Eta Carrie Fisher eta Mark Hamill. Ez da, George Lucasen mundu hori, ez? Sortu zenean, hasiera batean izan zen, jendea jarraitzen du, ez? Hori, kreston hilarak egoten dira hori ikusteko. Baina, honek lehengoak betiko duten ikuste dut bere, ez? Xarma, ez da? Nik azkenak honek barriak, suposatzen dela atzera joaten direla, ez? Beraiek gazteak direnean, zaite igual horren beste gustatzen. Gehiago gustatzen zait lehenakoak, ez? Honek. Eta Flash Gordon adibidez, pelikula bata jende askorentzat Pulp deitzen dioten Pulp, pelikula de culto, ez? Pixka bat, eta, klaro, pertsonaiak eta historioak eta ez dira sakonak, baina akzioa eta eszenarioak horrari deitzen zaio, ez? Hori, orduan deitzen zaio, bere puntua daukala, ez da? Ez? Gogorazteko. Eta, hori ukiko dute jendeak aukera berriro ikusteko pantai handian. Beti da ezberdina, ez da? Bai, erabat. Erabat ezberdina da, gainetik soinu handiarekin, eta bertatik dabizenak aukera ukiko dute gogorazteko horrek. Eta, nahi dudana komentau da estreinaldi handiak, Estatu Batuetatik asko jausten ari dira, danak. Esaten duzu, ze estreinaldi daude zinetan, ez? Estreinaldita. Zer gertatzen da, Estatu Batuetan zer gertatzen da, ez? Estreinatu zuten Tenet, Christopher Nolanen pelikula, Christopher Nolan niri gustatzen zaizu zuzendari bezala, eta produkzioarako lanak bakarrik dirua ordaintzeko gainditu dute bakarrik. Orduan, jendeak, superprodukzioak, ez, honedanak, diru asko gastatu dutenak, eta produktore guztiak daude begiratzen, ez? Konpentsatzen dien, ez? Eta atzera daude denbora guztian, 2021, 2022. Osa, pasada bada, ez dakiz gertatzen den, da nik uste du jendeak behar duela entretenimentu bat, zerbait, bizka bat, posteko, ez? Jende asko gaizki dabil pasatzen, jende asko langabe gelditu da, gero jende asko gertatu zaio, jende asko gaixotu denak, gero joan direnak, eta orduan gaude momentu batean bizka bat, ez, zaila, ez? Da orduan, behar dugu, ez, eskape bat, eta derrepente, Batman, adibidez, Jurassic World, Dune, Remeka David Lynchena, Viuda Negra, Natasha Romanoffen superheroinaren pelikula. Gero daude, Avatar 2, Spider-Man 3, Matrix 4, Mission Impossible 7, 8, West Side Story, horre danak atzeratu dira. Pasada bada, eta gehiago daude, baina horrek oso ezagunak direnak, iristen zait, jaialdi guztiak daude, zineagatik, borrokatzen eta beraiek egiten alduten guztia, aurrera emateko, eta beraiek diro gehien daukatenak ez dute egiten ez ebez. Zakit? Nik uste dut, Tenetek bakarrik heldu zaie, baina ezke pixka bat bai, beti ez da gauza diruaren kontua irabazi. Bai, justo, Tenetek berreskuratu du produkzioa, eta iristen zait hor kasuan, produkzio handiak eta honek ez da biltzela babesten zinea. Beraien laguntasuna behar da, zinemaldiak, zinegileak, jende guztia dabil alduguna egiten, bentsati egoteko hor eta gauzak egiten, eta bentsat babesten, beraiek ez badute babesten, eta, hemen dago kasu bat, estrainatu dute orain Halloween datorrelako Hocus Pocus,
El retorno de las brujas, 1983an, osea, 27 urte beranduago estreinatu dute El retorno de las brujas, eta, osea, honen nahi du esan, nik esaten dudana, gainditu du Tenet eta danak, eta jende guztia joan da ikustera El retorno de las brujas, eta kriston arrakasta eduki du. Osea, horrek zer nahi du esan, jendeak nahi duela, entretenitu, distraitu, ez? Osea, eta, bueno, hau pelikula, Kenny Ortega zuzendaria, Betty Midler eta Sarah Jessica Parker sorginarenak egiten dute, osea, da kriston pelikula, nahi baduzu guazen gogoraztera El retorno de las brujas. ¡Oh, por fin en casa! ¿En casa? ¡Dulce venganza! ¿Lo veis, hermanas? Mi plan ha dado resultado. Oh, eso es porque sois perfecta, Winnie. Oh. Sabía que había dejado encendida la caldera. ¿Veis? Os lo dije. Mi rabo de rato de la suerte. Justo donde lo había dejado. ¡Oh! ¿Pero quién ha encendido la vela de la llama negra? ¡Oh! ¡Despierta! Vamos, despierta, dormilón. ¿Me has echado de menos? Yo te he echado de menos. Oh. Winnie, dime. Estoy oliendo niños. ¡A por ellos! Es una niña de 7 o 8 años y medio. ¡Vemos con ella! Venid, pequeñas, que yo os llevaré. Vamos, pequeña, no te haremos daño. Nos encantan los niños. ¡Oh! Creí que nunca vendríais, hermanas. Saludos, pequeña. Fui yo quien os trajo de vuelta. Imagino. ¡Qué niña tan bonita! Miradla, y además está gordita, ¿verdad? Gordita. Un bebé gordito. Dime, albondiguita, ¿en qué año estamos? En 1993. Hermanas, hemos estado fuera 300 años. Vaya, Winnie, el tiempo vuela. ¿Cuándo estás muerta? Ha sido divertido, pero será mejor que me vaya. Quédate a cenar. No tengo hambre. Pero nosotras sí. ¿Queréis soltar a mi hermana? Pasadle, Winnie. No, es mío. Dejadme jugar con él. ¡Ay! ¿Lo veis, hermanas? No he perdido facultades. ¡Hola! ¡Adiós! ¡Deja a mi hermano en paz! ¡Oh! ¡Max! ¡Salid! Os habéis enfrentado al poderoso Max. Ahora sufriréis las consecuencias. Llamo al poder de la lluvia ardiente de la muerte. ¿Lluvia ardiente de la muerte? Hace fuego con la mano. Ze kanta politak daukan, pixka bat distraiutzeko eta ondo pasateko. Beste zerbaitetan Beste zerbait pentsatzeko eta ez egoteko denbora guztian. Epintzen duzu telebista, COVID, pandemia, esaten duzu. Eta
Orduan, ikusten badute, kriston arrakasta eduki duela, eta jendea joaten dela ikusteko, babestu eta saiatu, pixka bat, arriskuan epini pixka bat, ez dakit. Bueno, hori nahi nuen esan, ze iristen zait garrantzitsua dela, jakitea, beraiek atzera eta atzera bakarrik nahi dutela irabazi eta irabazi. Eta orain momentuan gaude, apostu egin behar dutela zinegatik. Ez zaizu iristen? Zuri? Bai. Baina hala ere badaude beste estreinaldi batzuk, edo? Bai, baina eskerrak dauden, baina beraien aldetik, beraiek daukatela diru asko, esaten da bezala, beraiek daukate sala guztiak eta banatzaile guztiak, sartzen dira estreinaldi batzuk amengoa, baina beraien aldetik ez daude babesten ez ebez. Eta orduan, batak besteari deitzen dio, ez? Eta hau dago, ero bestea dago, eta joaten zarenean zinera, bentsat, jendeak aukerak ikusten eta batak besteari, ez? Retroalimenta, ez? Edan bezala, ez? Baina bai, zuk esan duzun bezala, eskerrak daukagun, amengo, batez be, amengo jendea jarraitzen du gauzak egiten, ez? Eta, bueno, pelikula interesgarriak daude, nik uste dut merezi duela batez ere bat, dago, estreinatu dela astebukaera honetan, verano del 85, François Ozonena, Frantzian, egindakoa, eta zinemaldian egonda, eta Cannesen estrena zen bebai, eta nik uste dut, François Ozonen pelikulak beti dira oso, niri iristen zait daukatla bere estiloia, asko gustatzen zait, pixka bat ambiguo puntua hori bebai dauka, eta oso, beti epintzen dizue pixka bat, tentzioan pixka bat ere bai, eta suspense puntua bai ematen dio, eta hori historio bat dagoela nerabe bi maite mintzen lagunak egiten dira, batak besteari bat itotzen dago 16 urte egiten dute, 18 urtekoak laguntzen dio, eta gero egiten dira lagunak eta motorrean joaten dira, ez dakin nora, badainora, eta orduan 16 urtekoa dago berarekin, pixka bat flipauta esan da bezala, ez? Baina, klaro, mutila 18 urtekoa pixka bat da obsesionauta bere aita hil zenarekin, pixka bat gero beste neskat bat sartzen da barruan, eta ematen du jolastu egiten duela. Orduan, zer da, amodiozko historio bat, ez? Eta hor, dago, nahi baduzu guazen ikustera trailerra, a ber. Pour qu'on parle de ce que tu as fait. Le juge a besoin de savoir pourquoi tu agis de cette manière, et c'est à moi de donner mon avis. Non, ça vous regarde pas. Ça va, mon chéri? Ouais. Mon Dieu, mais qu'est-ce que tu lui as fait? Maman, ça chavirait, c'est tout, c'est rien. Un bon bain chaud, c'est tout ce qu'il te faut. Allez! Avec ta mère, vous faites ça à tous les mecs qui chavirent. C'est que c'est ma première fois. Tu te détends, tu résistes jamais au mouvement. Tu te laisses aller. Plaisir à voir tous les deux. Salut beau mec. Toi et moi, on a des milliers de balades à faire ensemble. On se connaît que depuis ce matin. Et pourquoi perdre du temps? On est tous mortels. À cet instant précis, il n'y avait rien au monde que j'aurais pu lui refuser. Je voulais passer tout mon temps avec lui. Et pourtant, quand j'étais avec lui, cela ne me suffisait pas non plus. Alex, on pourrait peut-être emmener Kate faire une promenade? Oh, j'adorerais. Vous savez, Alexis, c'est un gentil garçon. On veut l'aider parce que c'est notre fils et qu'on l'aime. C'est toi la question. Et moi, quoi? Mais toi, tu m'ennuies, toi! Qu'est-ce qui se passe? Disparais ou j'appelle la police! Disparais! Et pour toi, ce qui est important, c'est pas ce qu'on fait ensemble. C'est moi que tu veux. Et ça, c'est pas possible, Alex. J'ai besoin de comprendre ce qui s'est passé. Ikusten duzu bezala, giro bat dauka ezberdina. Ez da tipiko pelikula bat mutilbi gazteak maite mintzen direla, lehengoko bidar maite mintzen direla. Ez, hor dago gauza gehiago pixka bat, ez? Eta gainera, François Ozonek beti dauka hori puntua eramateko pixka bat, ez? Suspense puntura, ez? Interesgarri. Bai, ematen dio bere puntua, eta entonce pasako da, eta honek zer egingo du, ez? Horre bildurrezko puntua bebai, ez? Esan da bezala. Eta Valeria Bruni egiten du 18 urtekoaren amaren papera, eta Valeria Bruni
dago oso ondo, bertan pelikulan, merezi du ikustea. Verano del 85, ongo azte bukaeran esan da. Urrian egongo dira estreinaldi politak, daukagu gero beste bat, hau nahi dut esan, ze hau amengoa da, esan nahi dut esan, euskalduna, Ane daukagu David Perez Ainudona, Zinemaldian premio Irizar irabazi zuen eta Gidoiaren saria ere bai, zorionak David. Eta orduan, kriston kritika auki zuen, ona, eta nik uste dut, merezi duela amengo zinea bai babestea, eta Davidek egin du filme bat oso potentea eta suspense askokoa. Hemen kasuan, tren abiadura handiko lanak, zaintzailea, ama, bere alaba desagertu egiten da, eta beran exa, eta bera ez dira eramaten ondo, eta komunikazio falta daukat, eta hori dana, alabaren bila, eta azten dira konturatzen, bere alaba dagoela sartuta mundu batean, esango dugu, atentatuak, eta hor garaian, esaten dizut, horren lanan aurka atentatuak eta egote zirenean, eta orduan, azten da ezagutzen bere alaba, apurka-apurka bere alaba aurkitzen, da ez duela ezagutzen bere alaba. Orduan dago suspense, thriller, nazten du genero ezberdinak. Bai drama, bai suspensia, bai thrillerra, eta gai politiko bat ikututa, eta gero, hor dago, gero punto bat desagertu egiten dela, eta bere bila, eta amaren papera esaten dute berak egiten duela oso ondo. Osak, merezi du ikustea filman, baduzu guazen ikustera zatia. Zenare esaten ari ginen, Ane ez dela gertu hemen. Nola ez dela gertu? Ez gaur eta ez atzo, eta joan zen astean beste 3. Aurreko batean kendu egin genion. Geografiako eskolaren erdian atera eta irakasleak grabatu zuen. Ane zure etxera ere jonez bada eta inbestek eskatzen bazaitu, asko mesalegira eta ipinezalak eta zen nahi duzu zatea, Fernando. Ez da baidan aritu zineten, ez da? Noski, errua nirea da. Eman estutu bat nire partez, eta izan azken segunduraino borrokatuko garela. Zertaz ari zara, Carmen? La mínima, agarro el teléfono, hablo con el jefe de estudios y tu hija cambia de instituto. Cuidado. Basati bihurtu duzu Ane. Baina gurasoek ere izango duzu erantzukizunen bat, ezta? Hau norden esatea nahi dugu besterik ez, gero bagoaz. Miren du izena. Ez dugu bakian, gure alaba non dagoen jakin dugu besterik ez. Eta desagertu egin da zuen alaba eta bere mutilarekin batera. Alaba aitaren iguala da, Zeu jakingo duzu. Eure alabak puta dituzia. Nik esan nion enborra nolakoa, ezpala lakoa. Patricia López Arnaiz, aktriza nik uste dut hau pertsonaia, euskeraz da, hau pertsonaia eramango diola Mikel Osada agertzen da, baina beraren papera protagonista, amarena, lide, oso potentea da. Osea, jendeak nahi badu, hor dauka, aukera, urrengo azte bukaeran, hori. Eta gero, beste filme bat, urrengo azte bukaeran bai estrenatzen dana, da Corpus Christi, da, nik izten zait pelikula bat, behar den pelikula bat dela bai, egon zen hautatua Oskarretako, egon zen hautatua Benezine estrenatu zuten, eta Poloniatik dator. Poloniatik dator, eta izten zait fedearen pixka bat errepintzen du, zer dan fedea, zer dan jangoikoarekin sinistea, eta hor dago hori puntua, klaro, dago mutil bat 20 urtekoa, aurrekari penalak daukana, eta berak nahi du apaisa izan. Klaro, aurrekari penalakin oso zaila da apaisa izatea. Eta orduan, klaro, hor azten dana zaten, berak sinisten du jangoikoarekin, berak ez dakize, zer da barkamena, ez? Hor daude asko sartuta Eliza barruan ez dutenak barkatzen inori, hori da fedea. Orduan hor pixka bat naztatzen da hori zer dan fedea, zer dan jangoikoarekin sinistea,
eta orduan herritxo txiki batean joaten da, eta zerbait gertatzen da, eta orduan apaizarena egiten hasten da, benetan gertatutako da, Orduan apaizarena egiten hasten da, eta orduan sartzen da hor, da ematen du benetako mesaketa danak. Eta orduan, klaro, beraz zelakoa dan, ematen dizu denbora guztian zerbait txarra egin behar duela, ez? Zer gertatuko dan ez dakigu, baina hor bere sermoiak eta bebai dira barutik ateratzen zaionak, ez dira irakurtzen dituenak beste batzuk bezala. Eta hor, asko Elizara joaten dira, batek ikusteko, ero besteak ikusteko, ero bizka bat, aparientzia puntua hori, ez? Da horregatik, hor ondo dago pelikulan zer da, jangoikoarekin sinistea, zer da fedea, zer da ez, eta horrek mutilak, apaizarena egiten duena, zer ez da apaiza, baina egiten du apaizarena, eta hor sartzen da, hor kriston nazte borrastean herrian, eta iristen zait hau pelikula, benetan potentea dela. Oso interesgarria, Corpus Christi, oazen ikustera, ber. Alle in Reihe, los. Wann spricht Gott zu uns? Manchmal sündige ich oder tue etwas Böses. Manchmal denken wir, das kann doch nicht Gottes Plan sein. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wann musst du im Sägewerk sein? Um 16 Uhr. Das ist das andere Ende des Landes, oder? Hast du Angst? Du schaffst es. Gibt's keinen Schlafplatz im Sägewerk? In welchem Sägewerk? Und wo kommst du her? Ich bin Priester. Darf ich dich vorstellen? Ich bring dich zum Pfarrer, er freut sich. Wojciech, angenehm. Pater Tomasz. Ich frage mich, wer mich ablösen könnte. Sie meinen die Messen und alles? Nicht nur. Ich habe die Tafel mit den Fotos gesehen. Gott hat es so gewollt. Gott wollte 7 Menschen töten? Pater, ich habe gehört, Sie fragen nach dem Pfarrer. Ich verstehe da Ihre Neugier, aber die Ermittlungen sind abgeschlossen. Ich habe das Recht, mit der Gemeinde über alles zu reden. Kein Priesterseminar wird einen Vorbestraften aufnehmen. Frau Lydia hat mir so einiges über Sie erzählt, Pater. Hat sie? Warum zerstörst du alles, hä? Wisst ihr, was wir gut können? Menschen aufgeben. Mit dem Finger auf sie zeigen. Verzeihen heißt nicht vergessen. Verzeihen heißt lieben. Jemanden trotz seiner Schuld zu lieben. Ganz gleich, was er getan hat. Eta, interesante ematen du. Baina, bueno, umeak izango dut eta guk zer, ez? Aurrentzat ere. Aurrentzat bai zerbait bebai, ez? Claro, superproduzioak eta ez dakiz eta umeak esaten dute, ze estreinatzen dute. Bueno, bat dator Japonetik, Shin-chan. Shin-chan, en Australia, tras las esmeraldas verdes deitzen da. Eta jendeak, claro, ez danak ezagutzen dute Shin-chan, TV-en eta ikusita askotan bebai. Orduan, Nohara familia joaten da Australiara bidai batean, estei bideietan, ez da bezala, eta hor, konturatzen dira nobio, emazte gaiaren figura, bere aita pentsatzen dutela dela, dago horrelako ritual bat, emazte gaia joaten badala urrea lortzen dutela. Eta orduan bera gizona, bera aita, ez Hiroshi, hartzen dute, eta Shin-chan eta bere ama joan behar dira bere aitaren bila, gero hor beste pertsonai bat agertzen da Indianako, neska, Indiana Jones bezala, rolloa, neska bebai nahi duela emazte gaia, Shin-chanen aita hartu urrea lortzeko, eta kriston naztea Australian, eta fantasiazko asko, eta barre egiteko asko, eta ondo pasatzeko batez ere, ez? Aurrentzat, Eta Shin-chan, gustatzen zaion jendeari, hor dauk aukera ikusteko, baina film luzea, Osa, guazen ikustea ber Shin-chan. Se presenta el Supercazatesoros Mundial, Shinosuke Nohara. ¡Vamos de luna de miel! ¡Australia! A disfrutar en familia. Yo soy Caraduro, la guía. Pues sí que tienes pinta de cara dura, sí. ¡Niño! ¡Feliz luna de miel! ¡Feliz luna de miel! Si queréis
tenéis el tesoro, entregadme al novio cuando se ilumine el anillo en el cielo. Oye, ¿y papá? ¿Qué está pasando aquí? ¡Hiroshi! ¿Dónde estoy? ¡El novio será mío! ¡Fuera de mi camino! ¡Ese novio es mío! ¡Necesitamos ayuda! Teníamos a papá, pero ha hecho ¡pam! Y adiós, y mamá está estreñida. No tiene nada que ver. Soy Indiana Junco, la gran cazatesoros que siempre consigue el tesoro que caza. Ahí está. Debéis tener cuidado. Tengo miedo. ¡Ah, por papá, Shinosuke! ¡Sí, vamos! ¡Sujétate al látigo! ¡Papá! ¡Shinosuke! Shin-chan en Australia. Tras las esmeraldas verdes. ¡Hala, hala, koala! ¡Hala, koala! Bueno, bentsat, umeak badaukate aukera ez betiko estatu batuetatik etortzen den beti marrazki bizidunak, baizik eta, bueno, pixka bat ezberdina, ez? Eta gainera ezaguna, oso ezaguna da, bere ipurdia beti irakusten, jende guztia, Shin-chanekin. Eta azkena, ez da film luzea, baina ezaguna da, oso ezaguna da, zuzendaria da Almodóvar, Pedro Almodóvar. Eta orduan berak benezin estrainatu zuen hau film laburra, nahi zuen egin film laburra hau, Tilda Swinton aktorearekin. Tilda Swinton egia esan da aktore bat oso potentea, drama asko, bere arpegiarekin gauza asko transmititzen duena, eta orduan ingelesean egin du hau film laburra, berak nahi duen bezala, porque berak aukera dauka egiteko bera nahi duen bezala. Eta orduan, Jean Cocteau, frantses dramaturgoaren testuak hartuta, egin du hau film laburra, eta deitzen da La voz humana. La voz humana. Eta orduan, bere estilo totala da, bere estiloa, estetika dana da, berana, eta da bakarrizketa, bera bakarrik agertzen da bakarrik. Bakarrizketa bat da, atentzioa ematen du bere lana, aktorearen lana, esaten dut, Tilda Swintonen lana. Eta orduan, bera dago, hizketan, bere amorante ohiarekin dago, hizketan utzi egiten dio, bere exak utzi egiten dio, eta orduan, han etxean sentitzen da bera bakarrik txakurrarekin, eta planoak dira kolore askokoak. Almodóvarri gustatzen zaien bezala, ez? Kristonen kuadre honak dauka, eta beti dago bera erdian, eta gero joaten da denda batera, eta aizkora bat erosten du, da como super punto surrealista bebai dauka hori punto, ez? Intentsoa pixka bat. Intentsoa totala, dramatikoa bebai, zebera dago desesperatuta han, zain, maleta batzuk daudean, eta bere exa ez da etortzen, eta txakurra abandonatuta sentitzen da bebai, bere jabeak utzi diolakoan, ez? Eta orduan, bakarrizketa bat dago, bera hitz egiten egongo bazen bezala, berarekin, bera ez da entzuten mutilaren ahotsa, baina bera dago, ez? Hitz egiten da zelan uzten dion, eta nahi baduzue, bazen ikustera zatitxo bat, jakiteko abertzelako estiloa daukan. Bez, dauka, nik uste dut, korto bat, film labur bat, estreinatzea, hombre, gitxirek okitzen dute estreinatzeko aukera korto bat, film labur bat, normalan jaialdietan, ero izaten da, baina, bueno, berarena estreinatuko da, urrian, bebai. Daukiko dugu aukera, Pedro Almodóvarren film labur bat ikusteko, aukera. Interesgarria. Interesgarria, ezberdina bentsat, zerbait ez?
Zaten dena bezala, bai, ezki gainera estiloa eta kolorea eta argazki eta dauka, eta bueno, bere seioa dauka. Gustatzen zaionari Pedro Almodóvar, betzat hor dauka aukera eta Tilda Swinton gustatzen zaionari, bai. Orduan ikusten duzu bezala, jarraitzen du zineak aurrera. Aurrera jarraitzen du zineak, faltatzen dira, esan dugun bezala, hanbeste estreinaldi, superprodukzio honek faltatzen dira, gaude 2020 urrian, 21, ero 22 esaten dut, nik ezakit, espero 21 izatea. Behintzat da ditugu beste aukerak, orduan. Bai, hori bai. Bitartean estreinaldiak beti egongo dira. Zineak beteta daude, baina nik uste dut, beraien babesa jende askorek eskatzen hasi dela. Nik hasi naiz entzuten jendeari esaten, beraiek pixka bat hasi behar direla, babesten zinea. Eta ez bakarri beraiek, baizik eta gobernuak eta politika kontuan, dana kultura dago pixka bat hor baztertuta eta planto egiten hasi beharko gara, ea jamon egiten diguten. Ikusi beharko dugu. Hori, azte bukara ona izan, eta disfrutatu zinean eta kulturarekin. Mila esker, eta hurrengoen arte. Bale, bueno, gero arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebista. Errepasatu dezagun orain aste hontako agenda. Aste hontan Berriobeitiko euskara zikloa ospatuko da. Ostegunean jolas dinamizatuak egingo dira Berriogoitiko frontoian arratsaldeko 5etan 6 urtetik gorako haurrentzat. Jarduera honetan parte hartzeko beharrezkoa izango da 012 telefonoan izen ematea, eta horretarako azken eguna bihar izango da. Ostiralean gainera bertso saioa eginen da Artikako kulturetxean arratsaldeko 8etan. Julio Soto, Uxue Alberdi, Erika Lagoma eta Xavier Torreros arituko dira.
Doainik izango da, baina lehenagotik gonbidapena hartu behar da kulturetxearen atezaindegian. Gonbidapenak gaurtik egonen dira eskuragarri arratsaldeko 4:00 9:00. Euskara zikloarekin jarraituz, larunbatean goizeko 11:00 ordu batetara gazteentzako DJ ikastaroa eginen da Artika Berriko Artigune bat aretoan. 012 telefonoan izen ematea beharrezkoa izango da, eta ostegunera arte egin daiteke. Ikastaro hau Makala DJk eskainiko du eta musika sortu, nahastu eta zabaltzeko aplikazioen berri emango du. Eta zikloarekin amaitzeko, igandean aurrentzako berrera bizi ikuskizuna egonen da Artikako kulturetxean arratsaldeko 6:00. Sarrera musutruk izango da, baina gonbidapena lehenago hartu behar da kulturetxearen atezaintzan gaurtik aurrera arratsaldeko ordutegian. Gainera, jarduera guzti hauek segurtasun neurri guztiekin egingo direla nabarmendu nahi dute udaletik. Bihar bestalde arratsaldeko 6:00 eta Aranguren Ibarreko kulturetxeko auditorioan numenak ikuskizuna egongo da 3 urtetik gorakoentzat 3 euroko sarrerarekin. Gainera, bihar ere, asteazkena, antzerki eskolan arratsaldeko 8:00 fadoak entzuten zituen gizon antzerkia egonen da 8 euroko sarreraren truke. Ostiralean, 6:00 Orkoiengo gizarteetxean Gari Montxo eta Jose Lontxoren ikuskizuna egongo da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Ostiralarekin jarraituz, Arangureneko auditorioan zaldi urdin antzerkia egongo da arratsaldeko 8:00 eta 6 euroko sarreraren truke. Larunbatean bestalde 6:00 Juslarrotxako Zibiboxean Ameli eta Xirrikituen Jostunek ipuin kontaketa musikatua izanen da 3 urtetik gorako aurrentzat. Jarduera hau musutruk izango da lehenagotik gonbidapena eskatuta. Igandean, arratsaldeko 6:00 Antsoaingo antzokian Zurginaren ipuina antzerkia egongo da aurrentzat 4 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean ere, arratsaldeko 7:00 Losers antzezlana eskainiko dute Aranguren Ibarreko auditorioan 6 euroko sarrerarekin. Beno, gaurko hau izan da guztia. Orain, bukatzeko musika on saioaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Bueno, Estitxu, guretzako plazerra da zurekin egotea, eskerrik asko gurekin tarte hau konpartitzera animatzeagatik. Eskerrik asko zuri. Eta, bueno, galetu nahi nizunea txiki-txikitatik atorkizun abesteko zaletasuna, badakigu haurtzaroan ere edo gaztetasunean akordeoia jotzen zenuela, eta, bueno, konta iguzu pixkatxo bat nola hasi zinen. Bai, hombre, musika erranen nuke txiki-txikitatikan, beratarra naiz eta beran musikarako nahiko mugimendu handia egon da, ez? Musika eskolak badu pixu desente herrian, eta orduan txikitan inertziaz edo denak hasten ginen musika ikasten. Eta gustu hartu nion eta konturatu nintzen horrekin disfrutatzen nula gehien, ez? Baina bai egia da, eta akordioakin hasi nintzen zukerran bezala, kantatzen akaso, berandugo. Nuke erranen txiki-txikitatik abestea edo gustatzen zitzaidanik, baizik eta gaztetan, poliki joan nintzen hori deskubritzen, ez? Eta hori hasi izan nintzen ikastolakin joaten ginenean Nafarroko kantu txapelketara. Horra joaten ginen lagunak. Eta urtero joaten ginen, ikastolako musika irakasleak prestatuta. Eta bertan izaten ziren kategoria diferenteak, taldeka, bikoteka, bakarka. Eta gu beti taldean joaten ginen, baina urte batean, oroitzen ez komentatu niola musikako irakasleari, gustatuko litzakela bakarka joatea, probatzea, ez? Eta oso emaitza ona lortu nun, horren harira urte berean bete nuen, hori 14 urtekin zen, baina urte hortan bertan bete nun adina helduen txapelketara joateko, eta orduan urte berean bietan parte hartu nuen. Eta helduenean ere irabazi egin nun, eta horren harira deitu zidaten Egan taldetik. Eta 15 urtekin sartu nintzen Eganen, eta orduan nik erran nuke pixkot hola hasi zela.
Eganen hasi zinen, baina gero beste talde batzuetan egon zara, ibili izan zara, proiektu ezberdinetan. Kontatuko diguzu pixkatzen izan den abeslari bezala izan duzun bilakaera? Bai, Eganen sartu nintzen, akordeoia jotzen nuenez, sartu nintzen teklatuan eta koroak egiten. Eta egila da, izan duzela hori nire lehendabiziko esperientzia, baina aldi berean izan zen sekulako eskola niretzat. Urte terdin edo nintzen Eganen, edo, ez dakit urte terdira ailetu zen ere, eta 80 kontzertu egin dituen eurekin. Orduan, eta, karo, kontzertu bakoitza 6 bat ordukoa, azkenan erromeria hori da, ez? Orduan, sekulako eskola, 15 urtekin, pentsa, goaindikan, debatxe lauen nengon sartu nintzenean, batxillergora pasatzeko. Eta gero nintzen bertze erromeria talde batean, Iratxon, eta, gero erromeriak utzita, bai, unibertsitatean nengonean edo, Josetxo Goiaribek deitu zidan, saxofoi joleak, diska bat prestatzen ari zela eta abeslari bat behartzula. Eta orduan hor bai izan zela niretzako sekulako nobedadea, ez? Azkenean erromeriak utzi eta gauzako jasa egiten du Josetxok. Orduan, jasean sartu nintzen diskatarako lehendabiziko aldia. Nik diska grabatzen nuna, gainera elkarren grabatu genuen, solako estudio potentea, eta hor, uken dituen 19 urte. Orduan, hor, ja hasi nintzen, ez, bertze gauza batzuk egiten, eta gerora, etorri ziren, gero danbakin ibili nintzen, nire estilotik guztiz aldentzen den estilo batian, baina, talde handia zen, musikari pila ginen hor, eta Ilarran Kristoen esperientzia polita gordetzen dut, agitze erlazio politak egin ditudako gure artean. Eta, trikitaken ere bai erromeria batzuk egin ditun, denbora motxa izan zen, eta gero aritu naiz kolaborazio diferenteak egiten, disketan kolaborazio diferenteak egiten, eta telebista egin dut bastante, bai. Osa, musika estilo ezberdinetan aritu zara? Bai. Ze musika estilo jorratu dituzu horrela? Izendatu beharko bazen ditu? Bai, telebistan aritu naizen guzietan euskal musika eta jendea honitzek horrekin lotzen hau telebistan ikustiaz, euskal kantuak eginez. Gero egin ditudan kolaborazioak eta Peitikin eta hor bai hurbiltzen zen pixkoat nire estilora, ez? Eta aipatu dizudanean danba, hor musika latinoa, salsa, eta hori bai etzen nire estila, ez? Baina, agitz divertigarria nik primeran pasatzen nun, baina nire estilotik agitz urrun, bai. Zure estiloa zein esako zenuke dela? Bueno, nik erranen nuke azken batian ni abeslaria naiz eta nik musika ditzen dudanean nire belarria nahi gabe joaten da abeslarian ahotsera, ez? Bertze, igual gitarrista bat, igual gehiago fijatuko da gitarran, edo baterista bat gehiago baterian, ez? Baina niri belarra joaten zait ahotsetara, eta nik ahotsik niretzako ederrenak eta potentenak sumatu ditut musika beltzan, ez? Orduan, nik bai erran nuke nire estiloa hori dela, eta nire referentiak horiek izan direla, ez? Musika beltza. Eta hori zen galdetu behar nizun urrengoa goza, zeintzuk izan dira zure referenteak? Bueno, nik uste dut gaztetatik ja Aretha Franklin eta olako Whitney Houston, olako, ahotsak, ez? Ahotsak. Eta gaur egun igual ja, azten zara deskubritzen, ez? Musikari eta artista berriak, eta nik erranen nuke Nina Simone, Etta James, Mavis Staples, Beth Hart, gaur egun aktibo dagona. Eta zeintzu horretan, gaur egun aipatu beharko bazenitu musikariak, abeslariak, miresten dituzun artistak, aipatuko zenituzke? Nik guaintxe erran dizudana, Mavis Staples, uste dut, 82 urte ditula, edo lako zeuzer, eta urten, guain COVID-akin bertan bera gelditu zen, baina Bartzelonan kantatzekoa zen, 82 urtekin, hori ja, egiten duen musikaz aparte, hori ja iruditzen zen miresgarria. Baina bai, izugarri gustatzen zain, nola egokitu den garai berrietara, bere soinua nola eraldatu duen
hasierako gospel edo espiritual oitatik, nola soinua, timbrea, nola egokitu den bera soinu berrietara, ez? Eta gero nik erranen nuke Beth Hart. Da izugarria da, sekulako basapiztia, du sekulakoa hotxa, eta jorratzen ditu pixkoat bluesa, rock and rolla, bai, nik uste dut guaintxe bertan ere referenterik haundina Beth Hart dela erranen nuke. Eta lan egiteko, haietako zeinekin edo zeinekin gustatuko litzaizuke lan egitea, hola fantasia bat. Ba, bitako edo zeinekin, izango litzake Jesus, izugarria. Eta gertutasunean, Nafarroa mailan adibidez, artistaren bat nabarmenduko zenuke? Talderen bat edo... Hombre, beraterra naiz eta beti galdetzen digute, ze pasatzen da beran, ez? Bueno, nik erranen nuke batez ere azken urte hauetan musikari dexente, ez? Ateri direla, ez dakit, pixkoak kezkatuak gaude ezote dagon gerora jarraipen handirik edo, baina, bueno, oraintxe bertan aktiboan beratarra unitz, ez dago, eta bueno, aipatuko nizuke edozein, baina, bueno, estiloagatik eta ez familiakoa delako, baina Petxi, lehengusua dudalako, baina Petxi, nik uste dut nire estiloakin gehien hurbiltzen dena eta miresten dudan, eta berarekin kantatu dudanean izugarri gustora egin dudalako, Petxi, bai.